Ameslarien banda. Kakakien tribua. Begira, auskalo. Gogoratzen duzu eskolara joan nahi ez zuen umearen ametsa? Auskalo! Umeak ez zuen eskolara joan nahi, ez da ametsetan ere. Eta bere ohearen inguruan harresi erraldoia eraiki zuen, altua. Izugarri kostatu zitzaigun horma eskalatzea. Auskalo! Eta beste hau? Lo! Auskalo! Iluntasunari beldur neurrigabea zion mutikoa. Amesgailuaren pantailan ezin izan genuen ezer ikusi. Dena ilun agertzen zen. Auskalo! Eta linterna magikoarekin agertu izan ez banintz, oraindik galduta egongo zineten amets hartan. Baita zera ere, bai zera. Egoera kontrolpean genuen. Bai, beti bezala, seguru. Gainera, zu harrimutur bat eginda geratu zinen ametsen ontzian zeharo ikaratuta. Alarma! Agudo, ontzi bizkarrera. Auskalo! Tira, ea ze abentura miresgarri topatzen dugun oraingoan. Auskalo! Zer duzu, auskalo? Aizue, hau da aukiratxa. Zuetako batek komunera joateko premia larria du. Kiratxa amesgailutik dator. Ez dakit zein izango den arazoa, baina... ametxorrek oso usain txarra du. Zirintzopa gelatua. Ezin da izan, ez da posible. Auskalo! Zer duzu, baizera? Kakakien tribua. Ze esan duzu, baizera? Kakakien tribua ikusi dut amesgailuko pantailan. Kakakien tribua? Auskalo! Kakakien tribua komunera joan nahi ez duten umeen ametsetan agertzen da. Gorozki basatiz osatutako tribu beldurgarria da. Umea zeharo ikaratzen dute eta odeioea zikin uzten dute. Egia da, itxura usaina bezain txarra dutela. Kasu honetan, ahalegin berezia egin beharko dugu. Auskalo, bilatu altxorkutxan eginkari honetan lagunduko diguten 3 gauza. Nik ametsen ontzia odeioera hurbilduko dut. Baizera, zu lasaitu zaitez eta prestatu kakakien tribuari aurre egiteko. Kikili salda. Ara, heldu gara umearen ametsen odeira! Hau erokeria da. Zer egin behar dut nik liburu batekin basapiztia hoien aurka. Baizera, kakari beldurra galtzeko lehen pausoa lasaitzea da. Ireki liburua eta hasi irakurtzen. Ikusiko duzu nola baretzen diren. 3 txerrikumeak. Behin batean, 3 txerrikume basoan bizi ziren. 8ak 2ak jan nahi zituenez, euretako bakoitzak etxetxo bat eraiki zuen 8aren gandik babesteko. Lehenbizikoak lastozko etxetxoa egin zuen. Ikusten, lasaitu egin dira. Hurrengo urratsa indar pixka bat egitea da. Komunontzi magiko hau odeioearen erdian jarri eta kakakiak zuloan behera bultzatuko ditu. Desagertu egin dira. Baina dena zikin geratu da. Bai, hurrengo pausoa garbitzea da. Paperarekin ondo garbituko dugu guztia. Auskalo! Bukatzeko, ponpatik tira, eta kitxo. Eta ametsen ontzira heldu bezain pronto, eskuak xaboiarekin ondo baino hobeto garbitu. Hala da, baina ondo bukatzeko, abestu dezagun. Goazen! Jan eta gero gaizki sentitu bazara, ez da tripako mina kakalarria.
Zoaz komunera, lasai eseri eta kaka egitera. Mokordoa heltzean, ipurdi zulora, indar pixka bat egin eta irtengo da. Mokordoa heltzean, ipurdi zulora, indar pixka bat egin eta irtengo da. Eta irtengo da. Bukatu duzunean zure ginkaria, paperarekin ongi garbitu ipurdia. Eskuak ongi garbituta azkenik, ponpatik tira gabe ez joan komunetik. Ondolo egin, txambelin! Eskuak garbi! Nik badaezpada, 3 aldiz garbitu ditut. Ara, auskalo, argazki bat egin nahi duzu albumerako? Auskalo! Ongi da, baina eskuko jalik gabe. Bestela argazkia ikustean, kakakien tribuarekin oroituko naiz. 3 esandakoan, irri egin! 3 esaterakoan irri egin, edo 3 esan eta gero.